gaur emango diozu hasiera, aurtengo mugiari ikusten dugu pixkanaka, ari dela jendea izena ematen, parte hartze handia, espero da. Bai, espero dugu, bai, aber jendean ematzen da, porque gustoa etortzen dira, eta eguraldi honekin aber aprobetsatzen dugu. Ja lehenengo talda junda, ja amarterdikoa, ja jundia, hogeita mabost, hogeita masei jundia. Pues etorriko dira iruikidekoak eta imakuladakoak, eta ikastolakoak igual, bai. Eta berai ez egin behar dute edo zertan laguntzen dute gaurko gunean? Pues laguntzen digute, pues aukileak moitzeko, tosa emateko, silarruedako, eta gero hitz egiten da besotik eneltzen dute atxonamonari eta kontu kaitu, hori da oso importante, eta behaiek ere kontatzen diote bere gauzak, eta bueno, harremana sortzen da hor, politia gainean. Eta bide batez ere gazteei baloreak sartzen dizkiezu ez, ba zarra nola zaindu, bereien alde ere egin behar dela. Bai, oso importante da, zeatik kontuatzen dira persona diala, porque batzutan behaiek pentsatzen dute, ba, zarra dira eta zarra dira, baina hemen kontuatzen dira bakoitza bere historia daukala eta oso polita izateala eta sensibilitatea sortze zaie. Orain pasiatzen deten eskatxa eta guzi Laztango xo artean hau baita. Ba, bueno, lehenengo eta behin oso ondo pasatzen deulako, oso zuntxua dalako, eta bueno, giro ona egiten dala, eta gainera, ba, bueno, ba, umore honean ibiltzen gerala, eta ibiltzea beti ona da, edozein osasun arazoentzako edo osasuna mantentzeko. Ba, etorri behar da, 11ak baino pizkal lehenxago, aste azkenero, eta hemen tinlauan ikusten duzuen bezala, ba, hemen biltzen gea, eta hori, besterik gabe, ez da ezer egin behar, ez da inongo konpromisorik behar, bakarrik, ba, gogoa eta gironean ibiltzeko asmoa izatea. Ikasturtea hasiera hemen daude danak txartela jasotzen ilusio handiakin eta gustu ematen du, ez? Generazio ezberdinetako jendea danak alkarrekin espazio bat partekatzen eta gaina eguraldia tokatu zaigu sekulakoa. Hau positiboa izango da bai helduentzat baita gazteentzat ere, ez? Izan ere helduek konpainia dute eta gazteek baloreak irabazten dituzte. Bai, elkarbanatzen dituzte hoiek gehienbat baloreak, adiskidetasuna, laguntasuna, esperientzia ezberdinak, ezta? Eta erabat positiboa da eta lau baloratzen dute beraiek ere, bai helduak eta baita ere gazteak. Mendilagun nahi diet kontu izateko.